Munduan gertatzen ari diren gauzak ez dituzu gogoko, eta bapatean, erabaki garrantzitsu bat hartzen duzu. Gauzak aldatu nahi ditut, eta gurutze gorriko bazkide egiten zara. Baina orduan, galdera bat datorkizu burura. Zertan eta nola gastatzen duten nik emandako diru hori? Hemengo bideo hontan kontatuko dizugu hau. Errazago ikus dezazuen, gure gastuak euro bateko txanpon batekin irudikatuko ditugu. Baina lehenengo, euro hori lortu behar dugu, ezta? Goazen ba! 50 zentimo subentzioetatik, dohaitza pribatuetatik eta oinordetza eta legatu solidarioetatik lortzen ditugu. 25 zentimo diru bilketa jardueretatik lortzen ditugu. Adibidez, banderatxoaren eguna, urrezko zozketa, bazkideen dohaitzak. Eta azkenengo 25 zentimoak zerbitzuen prestakuntzatik datoz. Prebentziorako osasun babesetatik, esate baterako. Ados, badaukagu gure euroa. Orduan, zertan gastatuko dugu? 51 zentimo, gizarte, ingurumen eta enplegu programetara doaz. Janari banaketak, pertsona nagusiak, pobrezia energetikorako laguntzak, eta bar. 23 zentimo, larrialdi eta osasun programetara doaz. Prebentzio zerbitzuak, itsasoa, larrialdiak edo osasun kontuetan sentsibilizazio kanpainak esate baterako. 9 zentimo, gure formazio profesionaleko zentrora doaz. 3 zentimo, formaziora eta denbora libreko eskolara doaz. 2 zentimo, nazioarteko kooperaziora eta elkartasun funtzera doaz. 2 zentimo, gazteen gurutze gorriko programetara doaz. Zentimo bat, voluntariotzara eta garapen lokalera doa. Eta gainontzekoa, kudeaketa, administrazioa, komunikazioa eta funts bilketarako gastuetara doa bideratuta. Eta orain badakizula zertan inbertitzen dugun dirua, gauzak aldatzeko pausua ematea baino ez zaizur geratzen. Anima zaitez!